Lau B, zati honetan, ebaluazio eta feedbacka formatiba izan behar dena azaltzen dudan zatian, urrengo irizpideak jarraituko ditut. Bueno, hasierako kajuten bidezko jarraipen ebaluazioa egingo da. Gai bakoitzaren amaieran galdetegi laburrak egingo dira eta hemen ikusi ahal izango dut ikasleen jarraipena. Hauek dira nire ikasleak eta hauek dira zenbatetan erantzun duten ongi, zein puntuazioa izan duten eta zeintzuk izan diren galdera zailenak. Zer neurtu nahi dut edo zeintzuk izango diren lorpen adierazleak? Ea oinarrizko kontzeptuen ulermena lortu duten, erantzunen zehaztasuna baldin badaukate eta ea azkar identifikatzen duten erantzun zuzena eta akatzen identifikazioa ere, galdera batzuetan zer dago txarto edo horrelako galderak izango direlako. Gero, zeintzuk izango dira ebaluazio irizpideak? Oso simplea zainduta, 180tik gora, nik pentsatuko dut kontzeptuak ondo barneratu dituztela. 150tik 80ra ulermena partziala izan da. Eta 150tik bera, errepazioa beharrezkoa izango da edo lan gehiago prestatu beharko diet. Gero, feedbacka formatiboa izango da. Hau da, kajuta klasean egingo dute eta galdera bakoitzaren ondoren azalpen bat egongo da norbaitek txarto erantzun badu. Galdera batean ikusten badut, gehiengo batek txarto ulertu duela, gero birpaso bat egongo da. Eta haiek ere bere burua ezagutu ahalko dute eta bere puntu ahulak identifikatu. Gero ere Google Classroomen bidezko entregak egingo dituzte. Hor, bere proiektuak edo bere proiektuen URL-ak txertatuko dituzte eta ikusi ahal izango dut haien evoluzioa. Lehenengo entregak azken entregekin alderatuta. Haien hobekuntza ikusteko. Horrela, modu antolatutan egongo da haien lana. Portafolio bezala erabiliko dugu. Zeintzuk izango diren lorpen adierazpenak? Nire kasuan, informatika irakasten dudanez, kodearen antolaketa eta egitura, ea arazoak ebazpen gaitasuna baldin badaukate, kodea azalpenekin jartzea, dokumentatzea, eta haiek izan duten hobekuntza. Gero, rubrika urrengoa izango da. Puntu guztiak izango dituzte, ondo egitarututa eta garatuta badago. Gero, 3 puntu izango dituzte, normalean, orokorrean zuzena bada, baina hobekuntza txiki batzuk egin izango balira. Gero, 2 oinarrizkoa egin badute akats batzuekin, gero bat zailtasun handiak ikusten badira eta ikusten bada ikaslea ez dela heldu behar liratekeen unera, eta 0 ez badu entregatzen. Feedbacka zein izango da, entregan, nik irakasleak iruzkinak egingo ditu, zer dagoen ondo azaldu, zer dagoen txarto eta zer hobetu ahal duten. Eta bigarren bertsio bat egiteko ze urratsak egin behar duten adieraziko zaie. Gero, F-Puzzlen bideoak izango ditugu eta bideoan zehar galdera batzuk egongo dira. Bideo interaktiboak izango dira. Orduan, erraminta honen bidez, neurtuko dut ea ikasleek bideo osoa ikusten duten, ea ulertu duten galderei ondo erantzuten badiote, eta hobekuntza baita. Eta, plataformak erakusten digu, zein den bakoitzaren erritmoa, kalifikazioa eta bar. Zeintzuk izango dira lorpen adierazleak bideo hauekiko? Ea edukiak ulertzen dituzten, bideoa ikusten duten, eta ea akatzak gutxitzen badituzte. Eta zer neurtuko dut, erantzunen zuzentasuna, bideoa osorik ikusi baduten, eta ea zenbat alditan ikusi duten bideo bat. Feedbacka izango da automatikoa, galdera bakoitzeko ondo edo txarto egiten badute feedback bat izango dute, eta erantzuna txarra baldin bada, berriro saiatzeko aukera izango dute. Gero, ere GitHub erabiliko dut, guk kodearekin lan egiten dugunez eta enpresa gehienek GitHub herramienta erabiltzen dutenez, badena errepositorio bat, odeien, guk ere gure lanak txertatuko ditugu, ikasleek txertatuko dituzte. Eta GitHubeko linka estatuko diegu Classroomean. Hemen ez dute lan osoa txertatuko, baizik eta linka. Eta link horretan GitHuben izango dute guztia ondo antolatuta. Orduan, zer neurtuko dut GitHuben? Ikaslearen evoluzioa proiektuetan. GitHuben ikusi aldelako, zer lan egin duten, haiek esan behar dute zer egin duten igoera bakoitzeko, noiz egin duten, ea egin duten egun batean guztia edo joan diren pizkanaka egiten, non izan dituzten zailtasunak, gero ikus daiteke ere kodearen kalitatea, eta talde lanetan zeintzuk parte hartu duten eta hori talde lanaren jarraipena egiteko. Gainera, lehenengo komitak eta azkenak alderatuz, haien evoluzioa ere ikus daiteke. Adibidez hau bada lan bat, nire ikasleena, eta hemen ikus daiteke nola 3 ikasle parte hartu duten, eta hemen jartzen zuten adibidez korrekzionen tal screen. Eta hemen ikus daiteke, ikasle baten lan batean, zenbat haien komitaren maiztasun, haien igoeraren maiztasun. Orduan, ze lorpen adierazle kontuan izango ditut? Kodearen kalitatea, bertsioen kontrolaketa, hori da GitHubek daukan helburua, haiek hobekuntza izatea eta autonomoki arazoak ebazten joatea, erroreak eta holan, eta talde lana. Orduan, rubrika izango da, proiektua ondo garatuta badago, komitak argiak badira, eta hobekuntza nabaritzen bada, puntu osoak. Egokia bada, baina hobekuntza batzuk egon albadira, 3. Oinarrizkoa baldin bada, eta hobetu behar bada, 2. Oso eskaz baldin bada bat, eta ez badute lanik egin 0. Zein izango da nire feedbacka? Komit bakoitzeko, iruzkin batzuk jarriko dizkiet, zeo zer arrar ikusten badut, bertzioen arteko azterketa eta jarraipena egingo dut, eta haiek bideratzen saiatuko naiz edo ahaleginak egingo ditugu edo gomendioak emango dizkiet.